Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongietorriak. Apirilak 10 dugu gaurkoa asteartea. Eta gaur Izaskun Artigasek oso erreportai interesgarria ekarriko digu. Badirudi teknologia berriak ere sukaldaritza arloan sartu egin direla eta orain 3 dimentsioko platerrak egiteko aukera izaten ari dugu eta han egon zen Izaskun horrelako platerrak dastatzen ez dakit, baina ikusten behintzat bai eta gero zuek ere ikusteko aukera izango duzue. Oso interesgarria. Gaur ere bi elkarrizketa izango ditugu, oso interesgarriak ere. Alde batetik Aitor Etxarte Berezibar etorriko da, Nafarroako Eskola Kontseiluko lehendakaria da, kolaboratzailea ere, ezagutzen duzue beraz. Hemen jardunaldi batzuei buruz hizketan egon ginen, martxoan izandakoak, hezkuntza eta espazioa erlazionatzen zituztenak, eta orain jardunaldi horien bigarren zatia gauzatuko da. Bisitak. Nafarroako eskola ezberdinetara bisitak egingo dira, arkitekturak nola eragiten duen bai eskola komunitate osoan ikusteko eta berak xehetasun guztiak emango dizkigu. Gainera, orain udaberriarekin, proiektu berriekin bueltan ari dira eta horri buruz ere hitz egingo digu Aitorrek. Eta ondoren, Jesus Bailon izango dugu, apirilaren 21ean Elizondoko Baztan pilotalekuan ikuskizun bat egongo delako jolasean deiturikoa, Txiki Abesbatzaren eskutik eta Jesus Bailonek xehetasun guztiak emango dizkigu. Eta bukatzerakoan artearen ibilbidea izango dugu gaur. Zitadelan Carlos Puig artistak erakusketa dauka bolborategian, maiatz arte egongo da ikusgai eta gaur ere Xaloan ikusgai egongo da. Beraz, az gaitezen lehendabizikoz beti egiten dugun moduan gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea Estatu Batuetan gertatu zen. Gaur egun oso turistikoa den Hawaii Guartedian lehendabiziko hotela ireki baitzen, The Warren House deiturikoa. Ia egun urte geroago, gehiago, 1970 urtean, Paul McCartney musikariak The Beatles musika taldearen bereizketaren berri eman zuen. Goazen orain gaurko titularrekin Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauek dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburuak. Apirilak 10 ditu gaur honako albiste hauek utzi dizkigu egunak. Hasteko Nafarroako parlamentuak bat egin du Altsasuko gazteen aldeko manifestazioarekin. Adierazpen instituzional bat onartu du larunbateko mobilizaziora deitzeko. Eta honekin lotuta gaur goizean Lab, SKS Tailors, CGT3 eta MS sindikatuek elkarretaratzea egiten ditueneko auzitegin batean Altsasko auzian justizia eskatzen du. Abian da Nafarroako 2017ko errenta kanpaina. Nafarroako ogasunak 191.000 zergatu bidaliko dira aitorpenerako proposamena. Albiste gehiago aurkeztugu gaurko egunak urtegunean hasiko da bakea, bizikidetza eta giza eskubideei buruzko jardunaldia. Apirilaren 22ean amaituko dira. Eta Nafarroako gobernuak babestutako 597 etxebizitza ikuskatu zituen 2017an horien helburu soziala bermatzeko. Aurrera eginez albisteekin, zabalik da komunikabideetan euskara erabiltzeko laguntzen deialdia. Aurrekontua 650.000 eurokoa da eta idatzizko prentsa irratian eta online erabiletan euskarak izan dezan sustatzera bideratuko da. Eta gaurko albisteekin bukatzeko euskarazko antzerki zikloaren udaberriko edizioari hasiera emango dio gaur Jantjaka konpainiak arratsaldeko 8 Nafarroko antzerki eskolan. Ikus ditzagun orain gaurko egunkarietako azalak eta Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, Nafarroako familien erdiak pertsona fisikoen errentaren gaineko zerga handiagoa ordaintzen dute kuatripartitoaren erreformata gero.
Azpian azaleko argazkian Aragoi ibaiak izandako ur goraldia erakusten da eta hazkunde horrek sortutako uharte batetan zenbait ardi daudela ikusi daiteke. Titularra hurrengoa da: Aragoi ibaiak 600 ardi eramaten ditu. 40 ardi salbatu egin ziren. Eta orain Diario de Notiziasekin jarraituko dugu. Goikaldean letra lodiz nabarmenduta lerroburu nagusi hau ageri da. Nafarroako zergadunen 5% zerga bilketaren laurdena gehitzen du. Beherago azaleko irudian Esako urtegia ageri da. Izenburu honek laguntzen du. Astean zehar euri gehiago izango dela aurreikusten da. Urtegiak edukieraren 82% daude dagoeneko. Gara egunkarian, Goikaldean lerroburu nagusian Majarenasek libre izar besarkatzen du kondena guztia bete ondoren. Argazkiak horri egiten dio erreferentzia. Bertan Sara Majarenas bere alaba izarrekin agertzen da, bizilagunengandik jasotako babesa eskertzen. Euskal komunikabideekin egingo dugu aurrera eta hau da Berri egunkarian daukaguna. Azaleko lehendabiziko irudian Majarenas agertzen da ere bere alabarekin eta titular honek laguntzen du irudia. Haur motxiladunen sufrikarioa bukatzeko eskatu du Majarenasek. Beherago bigarren argazkian Macronen gobernuak negoziatzeko asmorik ez duela agertu eta greban jarraitzen dute SNCF-ko langileek azpitituluarekin horri erreferentzia egiten dion irudia agertzen da, gelditu gabe greban izenburuarekin. Ezkerrean, hainbat berri edo eduki ezberdin ditugu, asteko Arian atalean erakunde armatuen desmobilizazioa aztergai hartu du Furu Sozialak. Horren azpian, Altsasuko gazteen alde egingo den martxarekin bat egin du parlamentuak. Eskuinean, Alboan, ostiral honetarako deitu dute Jordi Sánchezen inbestidura saiora. Eta amaitzeko Notre Dame des Landes aldeko gune okupatua hausten hasi da polizia. Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Goian ezkerrean, Naparraren gorpua bilatzen segitzeko eskatu dute haren senideek. Alboan eskuinean, soka antzezlana eskola jazarpenaz hausnartzeko. Gaur arratsaldean Iruñean Nafarroako Antzerki Eskolan izango den ikuskizunari buruz ari dira. Ezkerrean beherago, fasisten elkarretaratze bat ekiditeagatik 30 hilabetera arteko espetxe zigorra ezarri diete 3 herritarrei. Eta horri buruzko bideoa dago horren azpian. Aralarko aingeruari harrera eginen dio Iruñeko udalak eta guk ere horri buruz hitz egin dugu lehenago ze gaur arratsaldean prozesioa gauzatuko da. Eta amaitzeko Altsasuko auzia salatzeko manifestaziora joateko deia egin du Nafarroako parlamentuak. Gogoratu dezagun, aste honetan izango dela 14ean arratsaldeko 5:30 zinema Golen Baiona zinemetatik irten da. Ea zenolako agenda dugun gaur eta bihar. Gaur arratsaldeko 7:00 Iturramako Zibiboxean hitzaldia euskeraz tik astearteak zikloaren barne. Babestu zure smartphonea eta zure sare sozialak. Doakoa. Gaur ere ordu berean arratsaldeko 7:00 Iruñako katedraletik prozesioa irtengo da. San Ferminen itzulera Done Mikel Alararkoaren aingeruarekin. Arratsaldeko 7:00 izango da esan bezala eta kaleetatik izango denez librea da. Gaur arratsaldeko 8:00 Nafarroako Antzerki Eskolan antzezlana euskeraz. Soka izenburua duen ikuskizune izango da Mikel Gurrearen eskutik eta Tantaka Antzerki konpainiaren eskutik ere. Sarrerak 8 euro balio du. Bihar arratsaldeko 6:00 Nafarroako liburutegian aurrendako ekintza euskeraz, konkretuki ipuin kontalaria. Doakoa. Bihar ordu bat geroago arratsaldeko 7:00 Zabalguneko Zibiboxean hitzaldi bat euskeraz. 21. mendeko nutrizio gaixotasunak aztertuko ditu, izenburua hori da, eta sarrera librea da, baina goinbidapena behar da. Goinbidapen hori eskuratzeko, ara joan Zabalguneko Zibiboxera hitzaldia hasi baino ordu bat lehenago, arratsaldeko 6:00 aurrera eta dohainik eskuratu daiteke.
Eta azkenik bihar arratsaldeko 7etan Kondestable jauregian tailer bat euskeraz, indar elektroeragilea, ikus-entzunezko sorkuntza esperimentala. Inskribatu beharra dago eta inskribatzeko epea gaur bukatuko da. Zerua estalita egongo da eta euria maiz eta ugari egingo du. Noiz behinka trumoi ekaitza izan daiteke eta txingorra bota dezake. Azken orduetan atertzera egin dezake. Goizean mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean iparraldera aldatuz joango da. Temperatura maximoak gutxi jaitsiko dira. Asteazkenean zerua oso lainotsu edo estalita egongo da eta elurra maiz egingo du. Eguerdian elur kota gorago kokatuko da, 1200 metrora edo. Ipar haizea bizi ibiliko da, temperatura minimoetan aldaketarik ez, maximoetan ere aldaketarik ez. Albisteekin jarraituko dugu eta Berriozarrekin hasiko gara. Berriozarren hasteko apirilaren 14ean larunbatarekin aste honetan Nerea Aldunate abesbatza zikloa hasiko da. Sarrerak 6 eurotan eskuratu ahalko dira aldez aurretik eta 8 eurotan txarteldegian. Ikuskizuna hasi baino ordu bat lehenagotik, hori bai. Arratsaldeko 7etan izango da entzunaretoan. Berriozarko Nature Eskolak helduentzako hainbat jarduera edo ekintza antolatu ditu euskeraz udaleko euskera zerbitzuarekin elkarlanean. Adibidez, edo esate baterako, apirilaren 18an kosmetika naturalari buruzko lantegi bat egingo da arratsaldeko 5:30. Doakoa da, baina aldez aurretik izena eman behar da. Nature Eskolan bertan egin daiteke, Nature Eskola abildua sumakonkausa.org helbidera igorriz mezu bat edota 948-584 telefonoan. Martxoaren 23an trakzio mekanikozko ibilgailuen gaineko 2018ko zerga ordaintzeko borondatezko epea hasi zen eta maiatzaren 4ean bukatuko da. Ordaintzeko tokiak La Caixa Rural Kutxa eta berriozar.eus webgunea. Orkoienekin jarraituko dugu. Jai nagusietarako kartela hautatzeko lehiaketa abian dago. 3 kategori ezberdin daude, alde batetik aurrendako kategoria, gazteentzako kategoria eta helduendako kategoria ere. Eta lanak aurkezteko epea maiatzaren 15ean bukatuko da. Ekainaren 25etik 29era bitarte Pasaia Donibanen pirata udalekua egingo da 7 eta 13 adinen arteko umeentzat. Izen emateko epea apirilaren 13an bukatuko da ostiralarekin eta eskaerak gizartetxean aurkeztu behar dira. Prezioa eta beste xehetasunak kontsultatzeko Orkoiengo udalaren webgunera jo. Burlatan beste berri hauek eman dira. Euskara zerotik ikasteko helburuarekin Burlatak ikastaro bat antolatu du apirilaren 11tik maiatzaren 30 arte. Astean behin izango da eta inskribatzeko 012 telefonora deitu behar da. Bestalde, festetako kartel lehiaketa abian dago ere Burlatan eta baldintza guztiak Burlatako udalaren webgunean zintzilikatutak daude. Burlatako lehen hezkuntzako eta DBH-ko lehendabiziko eta bigarren mailetako ikaslei zuzenduta dago eta abuztuaren 14tik 19 bitarte ospatuko diren jai nagusientzat izango da kartela. Epea ekainaren 15ean amaituko da, lanak aurkezteko epea.
Burlatako lehen hezkuntzako eta DBH lehenengo eta bigarren mailako ikasleei zuzendutako beste txapelketa bat martxan dago ere, argazki lehiaketa bat. Gehienez 3 obra aurkeztu daitezke eta lanak jatorrizkoak izan behar dira. Informazio guztia Burlatako udalaren webgunean aurkitu daiteke. Apirilaren 8an Ijito herritarren nazioarteko eguna izan zen eta Burlatak apirilaren 13an ospatuko du. Kultura etxean hainbat ekitaldi garatuz egingo du, Gaz-Kalo elkartea federakundearekin elkarlanean. Egitarau osoa Burlatako udalaren webgunean zintzilikatuta dago. Burlata alde batera utziz, Berriobeitirekin jarraituko dugu. Apirilaren 9tik 27ra, herritarrek udal aurrekontuaren zati bat zertarako erabiltzeko proposamenak egin ahalko dituzte. Esate baterako, obretarako, erosketak egiteko, unean uneko jarduetarako edota denboran irauten duten jarduetarako ere. Udalak bere web orrialdean jarri du interesatuta dauden hiritarrentzat edo pertsonentzat aurkezteko beharko duten galdetegia. Udalak diru laguntzak jasotzeko deialdia egin die kontzejuei basoko baliabideak mantendu, antolatu, babestu eta baita ustia ditzaten ere. Aurten 6.000 euro bideratuko dira horretarako eta diru laguntza gehienez jardueren kostuaren 80% izango da. Era berean Berriobeitiko udalak gizarte erakundeentzako diru laguntzak eskatzeko epea ireki egin du. Argibide edo xehetasun guztiak udalaren web orrian ikusgai daude. Lanari dagokionez, Berriobeitiko udalak deialdi berri baten oinarriak argitaratu ditu gazteriaren eta kirolaren arloko teknikari lanpostuan aritzeko zerrenda bat osatzeko edo betetzeko oposizio lehiaketen bidez. Eskabideak edo eskaerak aurkezteko Berriobeitiko udaleko erregistro orokorrean egin daiteke edo egin beharko da hobe esanda, eta deialdi hau Nafarroako aldizkari ofizialean argitaratu zen martxoaren 19an, biharamunetik hasita 15 egun naturaleko epean egin beharko dira eskaera hoien aurkezpena. Iruñarekin amaituko dugu. Pasaden astean 7 pertsona atxilotu ziren kontrol batetan alkoholean positibo emateagatik eta beste 2 gida baimenik gabe kotxearekin ibiltzeagatik. Udalak Arrotxapea auzoan bestalde ematen diren aparkaleku arazoak konpontzeko neurriak martxan jartzea jasotzen duen deklarazioa onartua izan da. Iaz udaltzaingoak aisialdiko lokaletara zuzendutako 227 salaketa egin zituen legedia ez betetzeagatik. Salaketen artean edariak kalera ateratzea uztea zegoen, baita ordutegia ez betetzea ere, edota ateak irekita izatea, besteak beste. Honetaz gain, 282 salaketa egin ziren ere txakurrekin zerikusia duten gai ezberdinak direla eta baita 450 salaketa kalean pixa egiteagatik ere. Iruñako udalak Aralarko aingeruaren bisita izango du gaur arratsaldeko 5:30 udaletxe plazan. Izan ere, prozesioa egingo du agendan lehen aipatu egin dugun moduan San Ferminekin batera. Eta bukatzeko, minbiziaren aurkako 5. martxaren aurkezpena eginda gaur goizeko 11etan udaletxeko prentsa aretoan. Maiatzaren 6an izango da, edo gauzatuko da, eta inskribatzeko aukera dagoeneko El Corte Ingleseko kirolaren solairuan edota rockdesport.es webgunean. Finantzatarako agente bat behar da Iruñan, ekonomia edo enpresaritza arloko unibertsitateko titulua eskatzen da.
merkatal kontratua eginen zaio, kurrikuluna bidali kanodan@mafre.com elbidera. Telekomunikazio edo informatika arlorako ingenieria behar da taxoaren. Telekomunikazio edo informatikako ikasketak eskatzen dira mugagabeko kontratua eginen zaio. Kurrikuluna bidali fruiz@engine.com elbidera. Montaketa eta konponketarako langile bat behar da makinari arloan dakiena. Elektromekanikako erdi edo goi maila eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali interesatuak sat@baskulasbi.com elbidera. Arropa denda baterako saltzailea behar da Iruñan, beharrezko ikasketak derrigorrezko bigarren hezkuntza, behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali administrazion@nudek.es elbidera. Asteburuetako erizaina behar da Iruñan, erizaintzako gradua edo diplomatura eskatzen da, 6 hilabeteko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali trabajakonosotros@soleraasistencial.es elbidera. Elektrizitate edo elektronikako ingenieria behar da Iruñan. Ingenieritza teknikoa elektrizitate edo elektronikako gradu bat eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali maltolagirre@cde.eus elbidera. Psikologo kliniko edo sanitarioa behar da Iruñan. Psikologo ikasketa altuak eskatzen dira. 18 hilabeteko kontratu eginen zaio. Interesatuak kurrikuluna bidali info@tdahsarasate.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteben.